Hauteskunde kanpaina aurrerantz doalarik hasiak dira lehen eztabaidak eta mitinak handituz doaz udabetean egon arren. Horren adibide ere bada EH Bilduk atzo Durangon buruturiko mitina eta ez dakigu ea bertan izan zen Jon Iñarritu EH Bilduko hautagaian, baina bai telefonoren bestaldean badaukagu. Egunon, Jon? Egunon, bai. Beno, atzoko mitina Durangon egin izana ez da kasualitate, ez da? Ez. Azken finean Arnaldok esan zuen bezala, ez? Ba, Durangon gertatutakoa. PPek babestu zuen Eusko Alderdi Jeltzalearen hautagaitza eta azken finean ikusten ari gara nola PNV-ek kendu zigun alkatetza PP-ren babesarekin eta gaur argi geratu behar dena da norekin egingo diren akordioak uztailaren 23tik aurrera. Eta guk argi esaten dugu gure esku badago eskuina eta ultraeskuina ez da hauteskundeetan markatu erakundeetan sartuko. Atzoko mitinan ere baitare Oriol Junqueras eta Gabriel Rufianek hartu zuten hitza akordioen erakosle. Hor, alako parte hartze horiek hauteslego berria erakartzen du EH Bilduren gana? Bueno, azken finean ikusten ari gara nola ziklo berri baten gaudela sartuta eta EH Bilduk babes gehiago dituela, ikusi genuen udal eta foru hauteskundeetan, orain inkestek gauza bera esaten dute eta guk azken finean esaten duguna da ez zela kasualitatea maiatzaren 28an gertatutakoa, baizik eta ziklo berri baten gaudela sartuta eta EH Bilduk gero eta babes gehiago izango duela eta ziur nago oso bueno, urrengo urteetan EH Bildu presente egongo dela herri honetako gobernuetan. Hor, Gabriel Rufianek ere esan zuen atzokoan, ba PSOE-ri beti bultzatu behar zaiola aurrera pausoak emateko, hor, zure partetik ere sentsazio hori izan duzu arrakuluarekin egon behar hori? Beti. Eta atzo agerian geratu zen egondako debatean, ez? Feijo eta Sánchez jaunen artean. Azken finean, PSOE-ri behartu behar zaio ere. Neurriak hartzeko, ezkerretik, eta legealdi honetan posible izan denean, ba horrela izan da, ez? Eta gizartearen bizibaldintzak hobetu badire izan da, ba besteak beste, ba EH Bildu hor egon delako presioa egiten eta negoziatzen baldintza hobeagoak izateko gizartearentzat. Hor, akordioak bera asko aipatu izaten ari da kanpainan orokorki, atzoko eztabaidan baita ere. Hor, negoziatu beharreko legen zerrendan, hor, urrengoak zeintzuk izan beharko lukete? Bueno, nire ustez, soldata minimo duinaren beharra hor dago, etxe bizitza legearen betetzea hor dago ere, autogobernuari buruz ere, faltatzen diren eskumenen transferentzia urgentea, baina ez hori bakarrik, baita ere zabaltzea bideak herri honek bere jokorako bidea izateko eta azken finean askatasunen eta eskubideen eremoan ere ba mozalegea bertan bera ustea adik eta harinen. Benetazko erreforma izatea eta ez bakarrik makillajezko esaiak era pasade legealdian ikusi genuen bezala. Hor baitare, akordi horietan, bada, etxe bizitza legearen baitan, eremu tentsionatuen puntua, ala ere, hor hori bera, tokian tokiko erakundek aplikatu behar dute, horre kezka baduzu, akaso neurri hau berandu edo aplikatu daitekenaren aukeraz? Bai, kontutan izan da ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak zuela babestu lege hori esanez eskumenen inbazio bat. Zegoela, zuen inoiz azaldu zer zen inbazio hori, baina argi dago da mamiarekin zegoela doz, eta guk eskatzen duguna da indarrean sartzea, orain tresna badaukagu hemen, une tentsionatuak finkatzeko, eta hemengo erakundeen esku dago markaje hori eta mugatze hori egitea alik eta harinen.
Hor, lege gintzaldiko ere, arau nabarmenetako bat lan erreforma izan zen, EH Bilduk hor kontrabozkatu zuen, hilabetetara legeak izan dituen ondorioak nola ikusten dituzue? Bueno, ondorio batzuk onak izan dira, hori ezin da ukatu, baina guk esaten genuena da haratago joan zitekeela, eta gainera guk akordio bat deneukala sinatuta gobernuarekin, gobernuak ez zuen bete, eta horrein ikusten ari gara nola PPk ere esaten duela lan reformaren aldaketa hori begionez ikusten duela eta babestuko duela eta ez duela aldatuko. Bueno, algerian geratzen da norekin eta norentzat egin zen erreforma hori. Beraz, hor urrengo lege gintzadirako berezeki esparro horretan ere bada zer egin ez da? Noski baiet, guk esaten genuena eta esaten duguna da gure esku badago gizartearen bizi baldintzak hobetuko dira. Eta guk finkatutako arlo guztietan, hiru arlotan, bai eskubide sozialetan, bai askatasunetan eta baita ere burujabetzan, beti gure herria helburu bezala izan da eta ongizatea, gure gizartearen ongizatea aldaketak egingo dira. Guk legealdi honetan arduraz eta koherentziaz egin dugu lan eta aurrengo legealdian bide beretik joango gara koherentziaz eta arduraz herri honen eskubide guztiak defendatzeko esan bezala bai arlo sozialean eta baita ere burujabetasunaren arloan. Hor kanpainan zehar ere pentsioak aipatu dira. Pentsioen mugimenduak aldarrikatzen du, Euskal Herriko mugimenduak aldarrikatzen du 1.400 euroko gutxieneko erretiro hori. Horre, Espainiar Estatuko seguridade sozialak badu, hori bideratzeko kaudimenik? Noski baietz. Guk eskatzen duguna, gainera ez da guk asmatutako kopuru bat, edo pensionistek asmatutako kopuru bat. Hor, Europako karta sozialatik ateratako ondorio bat da eta gutxiengo duin bat izateko hori da markatu duten kopurua eta horregatik esaten duguna da hainbatetan esaten dutenean hemen oasis baten bizi garela, ba ez dela horrela, pentsionista asko eta asko ba egoera zailean daudela eta horregatik esaten dugu gutxieneko kopuru hori bermatu behar dela. Eta dirua dagoela noski baiet, baina interes politikorik eta gogo hori ez dagoenean basaia egiten da, baina borondate politikoa egongo balitz, nik ziur nago oso harin egin daitekela aldaketa hori eta bermatzea minimo duin hori pentsioetarako. Horre, pixkata, azken legegin itzaldian ere, bestelako jardun esanguratsu batera izan zen, sekretu ofizialen batzordearen eraketa, EH Bildu, Mertxe Izpuruak ordezkatu zuen bertan, baliagarriak izan dira bertako bilkurak? Egia esan da ez, zeren azken finean hori egin zuten kegortina bezala, estaltzeko Pegasus kasuaren ondorioak, baina baten bildu ziren eta emandako informazioa zen nahikoa, zen ezer argitu eta hor ikusten ari gara nola ba PSOEk segurtasun arloko kontuetan ezela oso finibili eta beste ikusi genuen nola mozallegea hor dagoela, zen PSOEk bakarrik aldaketa txiki batzuk egin zituen eta ez benetazko reforma, nola Melillako arrezian gertatutakoa ez dela indino argitu eta Pegasus afera ba argitzeke dagoela. Oraindik ikusten dugu nola segurtasun arloko gaietan ba PSOE ba izan duela ba estatu botereen presioa eta ezin izan duela edo ez duela izan nahi aldaketarik egin eta hor ez da aldaketa hundirik egin, baina gure esku badago presioa egingo dugu ba benetazko aldaketak egoteko arlo horretan ere. Hain justu Pegasus aferaren baitan azken ordukoa bada ba Audientzia Nazionalak kasua itxi egin behar izan duela argudiatuz Israelek ba ez duela kasuan lagundu. Hor epailek ere estatu botere hoien presioaren ondorioz itxute, azkenean
ulertzeko zaila ere bada, nolatan jokoan baldin badago, estatu segurtasuna nolatan ba, alako erraztasunarekin itxi izan akasua. Bai, baina hor, nahazten dira bi kontu, ez alde batetik ikusten dugu nola ba, Sánchezen telefonoan egindako interbentzioaren atzean estatu bat egon zela, eta dirudienez Maroko egon zela, zeren kontu beretik, eta gaur prentzan agertzen da, Saharaui batzuen telefonoak kontrolatu ziren ere, ba, ondorioa da Maroko egon zela horren atzean, eta egia da, bai esan zutela ba, Israelen partetik ez dela kolaboraziorik egon argitzeko interbentzio hori, baina Pegasus kontuan baita ere erabiliz malware hori, Pegasus malwarea estatua egon zen, eta estatuak ez du argitu zein zen interbentzioa, zergatik independentisten batzuen telefonoak interbenitu ziren, eta hori estatuaren esku dago, eta estatuaren esku egonda hori ez da argitu. Osea, erabiltzen da Marokoko espioitza Sánchezen telefonoan estaltzeko estatu berak egindakoa independentisten batzuen terminaletan, telefonoetan. Hor, hainbatetan ere izan zara parez pare bilare jorekin jakin nahiko genuke ea zer nolako sentsazioak sortzen dizkizun eta ea kaso noizbait ezagutuko dugun bere jardunaren ondik norakoak ba Euskal Herrian lanean egon zenean. Barkatu, ez dut entzun. Bai, aipatzen nuen, ba, hainbatetan izan zerala bilara jorekin, eta jakineko genukela, ba, ea zer nolako sentsaziak eragizten dizkizun, alako une horietan, eta baitare, ea kaso ezagutuko dugun, ba, berake Euskal Herrian izan zuen jardunaren berri. Ba, azken finean, bilarejo, ba, pertsona horrek ordezkatzen du, estatu baten estolderiak zer diren, eta bera pertsona bat zen, kontua da, Villarejo PSOE eta PP-ren gobernuekin egon zela larean, eta ez zela bakarrik Villarejo izan, beste Villarejo batzuk daudela, eta estatuak beti erabiltzen ditu bere tresnak estaltzeko gertatutakoa, benetan gertatutakoa, eta kontua da edo arazoa da Villarejorekin hitz egiten dozunean edo aldetzen diozunean inoiz ez dakizula benetazkoak diren bere erantzunan, ala ez inoiz ez ditu frogak ematen, ez du inoiz benetazko frogarik ematen, ordun ez dakizu gezurretan dagoen bere interesen defentsan aritzeko, ala benetazkoa den berak esandakoa. Alakotan ere esaten duena da, ba, fiskaltzak berak ba, itxia daukala bere artxibategia. Ba, baina hori bueno, nire ustez aitzaki bat dela, zeren jakin badakigu Villarejo gorde zituela bere artxiboak beste leku batzuetan eta noiz behinka bere interesatako denean zabaltzen dira estatuko edabide batzuetan bere artxiboak ba norbaiti ba mina egiteko edo presioa egiteko. Hor, lehen aipatu duzu ba, Melillako tragedia, nahiko genuke ere, honetan murgildu apur bat, hor ikerketa batzorde bat eratzea proposatu zenuen, eta esan beharra dagoena da, ba, tragedia honetaz, ba, urtea pasata, ba, dagoeneko apur bat aztu zaigula eta guzti. Gaur egun zer nolako jarraipena, eman diozu kasuari, eta badago, ondorio berririkan? Ba, Zibilu egon zen presente urte hurrenan, egon ginen Melillan salatzeko gertatutakoa, eta gainera ba, nola itxi zen, ez, gertatuaren ikerketa, zeren gaur egun ondino ez dakigu zenbat pertsona hil zirenan, zergatik, eta non, eta arazoa da berriro gerta daitekeela edozein momentutan, gara jalen ikusi genuen 2014ean, iaz ikusi genuen Melillan, eta edozein momentutan gerta daiteke berriro, zeren azken finean ez dago bide legalik eta segururik pasatzeko Afrikatik Europara, naiz eta asiloa eskatuz, ez dago refusiatu askorentzat bide legal bat Europan asiloa eskatzeko, eta guk esaten duguna da alde batetik ikertu behar dela gertatutakoa, datiro gertatu ez dadin, baina baita ere zabaldu, ireki, bide legalak eta seguruak pertsonek ba asiloa eskatzeko bide legaletik. Horretarako ere baitare ziurraski egin barreko lanetako bat izan zen migrazio lege aldatze, ezta?
Bai, eta asilo legea, 2009koa dena, eta aurreikusten duela bide bat konsulatuetan eta enbasadetan asiloa eskatzeko, baina erreglamendurik gabe dagoenez, 14 urte ostean, ba, gobernuak esaten du ezin dela aplikatu, hori aitzaki bat da, baina guk berriz ere eskatuko dugu urrengo legealdian martxan jartzeko erreglamendu hori, baina horretaz aparte ikuspegi humanitario bat ematea bai migrazioei eta bai asilo kontuei, zeren gaia poliedrikoa izan da ere, ikusten dugu bakarrik ikuspegi militar ala poliziala ematen diola gobernuak gai honi. Gainera, gai honetan ere, ba geure etxeko atarian ere badugu zer esana, Irun eta Hendaia arteko abenida zubiaren itxiera beragatik eta bertan burutzen diren ba kontrol arrazialengatik. Horren baitan azkeneko aipamenetako bat izan zen prefetaren partetik, ba horre aipatu zuen zubia zabaltzeko baldintza gisa, ba patrulla mistoak eratu beharko zirela Espainiar polizia eta Frantziar poliziaren artean. Horre zuk uste duzu horretarako bideak ere emango direla edota solizioa azkar etor daitekeela edota zer egin beharko zen? Bueno, hori estatuen esku dago. Nik ikusten dudana eta atzo bertan ikusi nuen zen Hendaiatik Irunera pasatu nuen eta ikusi nuen nola printzipioz kontrol finkoak kendu zituztela, baina orain kontrol mugikorrak ditugu zubietan eta pausuetan, eta adibidez atzo ba hiru pertsona zituzten geldituta han zubian eta kasualitatez ba pertsona horiek ba beltzak ziren. Azken finean kontrol arrazistak eta perfil etnikoak egiten ari dira Euskal Herrian, eta Melillan gertatutakoa eta gure herria erdian, Euskal Herria erdian dagoen muga inposatu hortan gertatzen dena lotuta dago, eta guk esaten duguna behin eta berriro da bide legalak zabaltzea migratzeko eta asiloa eskatzeko bideak eratzea eta esartzea eta amaitzea gertatzen ari dena. Ba, guzti horiekin geldituko era, mila esker geurean izateagatik, Jon. Mila esker zuei eta nahi duzuen erarte.